ongi etorri Larrainak antolatzen duen euskara besteleraz gara zikloko lehenengo hitzaldi honetara. Gaurko gonbidatuak ez dut uste aurkezpen handirik behar duenik, baina zoz esan beharko dugu. Orduan Wikipedian sartu naiz, ia sartzioen. Eta danetan, Wikipedian eta bestela danetan jartzezun agronomo eta paisajista. Baina gutxitxo iruditzen zitzaidan, eta orduan adimen artifizial euskaldunari galdetu diot. Jakoba errekondo aurkeztu behar nola, eta nola aurkeztuko duen. Eta orduan berak holaxe definitu du. Euskal Herriko bioanistasunaren eta landa eremuaren zaindari eta divulgatzaile nekaezina. Bai, egia da. Nekatzen nahi zen. Adimen artifiziala batzetan gezorra botatzen ditu. Iruditu zitzaidan, egokia zala definizioa, agronomo eta paisajista baino, zerbait gehiago esaten zuen. Orduan, oso esana da, argian egiten dituen asteroko argitalpenak, Euskadi Erratian ere, landa berri saioan. Eta, esango dugu, eta hori adimen artifizialak esana da, bere lanaren ardatza izan da gure ingurune naturala eta kulturala zaintzea eta babestea. Hori da? Bai, asmatu du hori. Eta uste gaurko hitzaldi hau ere horrekin lerrokatzen dela. Berak euskal ohiturak natura erdigunean da gaurko hitzaldia, eta gure festetan, gure ospakizunetan, eta naturak duen garrantzia, eta horretaz, pixka bat, pentsatzen dut itxengo diguzula, ez? Ez dut gehiago luzatuko, artifiziala gehiago detzidan esan, eta horrekin jatu ez. Beraz, hitza Jakobari pasako diot, eta nahi dezunean. Engo dugu ordo betetxo bat egoberak hitz egiteko, eta gero galderak eta ondo ditzen bazaizu. Bale? Osona. Lehenengo eskerrik asko Larraina, ez? Bai. Larraina elkartia, nahi konbidatzeatik hone etortzea, zuen artea. Eskerrik asko etorri zaten nahi di, eta ni beti esatetena. Garrantzitsuna ez nire erretolika, eta garrantzitsuna da ondo pasatzea. Ondo pasatzkeo, dana erresago ikasten da, erresago jakusten da, eta bar. Eta nire nola ikastea etorri nahi zen, denontzako beto. Orduan, ordu betetxo batian, kabitzen nahi zen, zotik, orduan zuen moztu lasai. Eta tartian, eozin gauza, zerbait esateten zerbait espazaizue gustatzen, o espazaizue ulertzen, o zabaltzien nahi belimezue, moztu lasai, eta galdetu. Bale? Etxian bezala. Ni ala nao, orduan zuek zesanik ez. Esan da bezala, otxuran biziberritziai buruzko jardunaldi batzuta konbidatu zidaten. Hitzaldia da Euskal Otxurak natura erdigunean, olako izen pomposua jarri behar bakizue, kongresuk eta antolatzen dianean. Topak antolatuzun, taupak, antolatuzun Durangon, Euskal Herriko Euskera elkartean, olako batzarra handi bat, eta hor, hitzaldi jau prestatu nun. Eta abia puntua da, Euskara elkartia jabetzen aidia edo jabetuta daude, batzuk jaun uskeo hortik atzeare jundia. Nola gaur egungo ospakizunetan, jaietan, festak, ekitalditan, otxurak eta naturak berriro, badakela olako bizi berritze bat, ezta? Edo, ez dakit nola esan, baina gutxi gehiago, garai batian dana hola itia zan bezala, hau zarra da, edo hau gure amonan gauza da, oain badirudi, berreskuratzen nahi gehala, otxurak, beti izaten da holako junetorri bat, ezta? Utzi, berriro berreskuratu, geho beste bat etorreko utziko otxurna, identidadiakin lotzen dute batzuk, beste batzuk zerbait egin beharrakin,
Orduan, bueno, nahi eskatu zidaten naturan inguruz hitzeitia, eta naturak ze garrantzia dakan oituretan, ez da. Pentsatuko ezuen bezala, gai horri helduta, egotia dakau eunak eta eunak hitzeiten, ez? Ni atzan sartzen naiz, eta orduan nik batez ere landariai heldu nien, eta, animalik, eta ilargila, eta itxasua, eta oik, ez nitun sartu, azteko ni ez naiz hortan jantzila, ez da gutxi joik, eta bestetikan, kabitura inbierda, denboratan eta tokitan, ez da? Eta orduan, etorriko dira, hoieire helduko direnak. Azteko, paleolitoa jungo gea. Paleolitoa, aspaldiko garaiak. Hau da, oraindik nekazaritzaik ezagutzen ez genduneko garaiak. Orduan gure bizimodua zan eizatu, arrantzatu, harrapatu altzan guztia, mendiak ematezuna, fruituak, sustraiak, azalak, ostuak, danetatik, eta hoi da jate genduna. Horrek ekartzen du, benetan natura gurtzia, ez da? Hau da, naturai esker biziginala garbizeon. Orduan, hor dazkau ekainen, hor deban, Europako pintura garrantzitsunetakoak, dakau Santimamine, dakau Altamira, dakau Lasko, Dordoñan, hau da, euskaradunen influentziko arko atlantikoa deitze zaiona, oso, arte adierazgarri batekin utzi dugu hori, ondoren guantzako, ez da? Adibidez, Altamiran bisontiak pintatu zian, Santimaminen bisontiak eta bihorrak, ekainen batez ere bihorrak eta Laskon bihorrak eta batez ere behiak. Orduan bakoitzak, talde bakoitzak, sekta bakoitzak, komunidade bakoitzak, ez dakit nola deitu, zeukan bere gurtutako animalia, ez da? Seguruna, gehiena biertzuna, jateko, ez da? Eta inguruntzuna. Horrek, lehenengo olako zalantza bat sortzeit, ez da? Behidatze balima dugu nola hitzeiten dugun euskaldunok, gure arte horri buruz. Oain jendiak esaten du ekainen pintatuta daudela kaballos, zaldiak. Zaldiak esateguenean erderaz pentsatzen dutelako. Edo toros, gazteleraz pentsatzen duen jendiak, ez da? Naizte euskeraz hitzein, gero esango du, ez ezenak, baina erderaz aidia pentsatzen. Hoi da, gertatzen nahi zaigun aldaketaik sakonena seguruna. Nola begiratzen dugun, nola ikusten dugun, eta geho adierazteakoan gure arkitektura mentalak, hizkuntzanak, baina baitare gure barruak, nola adierazteko pentsatzen ditun gauzak eta hitzak, ez da? Eta hoi da nik dakaten reivindikazioik haundinetako, ez da? Hitzetan dakau arazoik haundina. Ez juzgadutan, ez legiak itetun jendian gan, ez baizik, gure eguneroko hitzetan. Jendiak esateu zaldik, inoiz ez da esan euskeraz, zaldik. Zaldi bat eta 20 bihor. Bihorrak. Ardiak esaten dugun bezala. Inorri etzaile okurritzen esatia hartalde bat ikusita, behi da, harik. Baina etorriko da, gara joi, lasai. Etorriko da. Orduan, zaldik eta zezenak. Orduan, hortikan hasi beharko genduke.
Bueno, garaio hortan gurtzen dugu natura, guretzako natura da, bueno, ez da olako jangoikoik, ez da, bere beharra gendun, bere barrun genden gu. Gu espezie bezala, komunitate bezala, talde bezala, famili bezala eta banako bezala, naturan barrenen sentitze ginen. Guretzako natura zan dena. Etxe honortik areagoko ezer. Naturan geneukan gure arazo guztintzako irtenbidea. Thierry Berselt, antropologo famoso bat, belga, Afrikan lan egiten duen belgikar bat, harek esaten du kultura dela komunitate batek bere arazoa di soluzioak bilatzeko dakan bidea. Orduan, gure kultura ze arazo ditu, ezta? Orduan, gara jartan, arazoa zan, jatena. Beste guztia zan, jatena bilatu ezkeo eta bildu ezkeo, pues, ja, gure arazo guztik hor bukatze zian, ezta? Orduan, naturak emate zigun oidan antzako irtenbidea. Natura zan guretzako jainkosa garrantzitsuna, bakarra. Gero etorriko da neolitua. Neolitua da lurra lantzen haste geanian. Hau da, gure janarin atzetik ibili bierrian, aurrea eta atzea, noa dijoaz animali guain atzetik, larriak nundazke, area juteia, guain atzetik, harrapatzea eta hiltzea, baina lurra lantzen hastegea, hau Asia aldetik datorkigu. Babilonia aldean suposatzen da sortzen dela nekazaritza, eta, bueno, bi bide nagusi ditu zabalkundeako, bat ekialdea jungo dana, Afganistan, India, eta hortik sortuko dia munduko sukaldaritza kultura garrantzitsunak, batez ere India, Txina eta Japonen. Eta beste adarra etorriko da Mediterraneo aldea, eta guri iritsiko zaigu bide bat Mediterraneotik barrena, Ebron beti gora, eta bestia kontinentian barrena iparraldetik behera, ezta? Edo gora. Lurra lantzen haste geanian horrek eskatzen du. Imaginatu, hasieran laboriak etortzen dira batez ere. Zerealak. Olua, garagarra, zekalia, garilla, espelta. Karo, hoik ere iten ditugu azaruan eta bilduko ditugu uztailean. Behatzi hilabete, lur horri behira, ezta? Leno aurrea tatzea eta ibili eta animalin peskizan dabilen batentzako, lur bati behida egon behar du behatzi hilabete. Nahiko lan izango zuen, seguruna, zaintzen, animalik ez etortzia jatea, edo beste batzuk ez uztagarailean etorri eta lapurtzeko, eta bar, ezta? Orduan, lehenengo gauza nekazaritzak ematen diguna da denbora. Denbora eoteko. Suposatzen da, orduakoia hizkuntza zehoxe gendula, ez da? Ur adibidez esango gendun, ez da? Eukiko gendun zehozer, baino denbora horrek benetan ekartzen digu kultura. Hau da, kultura hitza nundik datorren baldakizue. Zein edaki, a ber. Kultibaretik. Bueno, kultibaren aldaketa batzu, baina kultibare da oina. Kultibarek esan nahi du landu eta zaindu. Bi esan nahi garrantzitsu ditu. Orduan, kultura da zerbait zaintzia eta zerbait lantzia. Porque pentsatzen dugu askotan dela lantzia, ez da? Baina zaintzare badu hor, barrun. Eta lehenengo kultura da lurra lantzia.
kultibare. Orduan, ni beti esaten dut, kultua izateko lurraz jakin behar da. Nei ondo iritze zait bat munduko saxofonista onena izatia. O bertsolari onena, o aurrezku dantzari onena. Baina lurraz espalimabaki ez da kultua. Kulturan definizioan ez da sartzen. Geoperiodikotan ikusiko dugu kulturako horritan, bale. Baina, orduan, lehenengo kultura da lurra lantzia. Lurra lantzi horrek ekarri du ondorio bezala beste kultura guztia. Hau da, nik denbora dakatelako olerkik idatziko ditut, kantuan ikasiko dut, dantzan egingo dugu, txirula bat sortuko dut adarra bat hartuta jotzeko, eta bar, eta bar, eta bar. Hau da, guk gaur egun kulturan, kaja estu bortan ikustetun gauzoik, dakarkiski lurra lantzeko kulturak ematen digun denborak. Bale? Orduan, denbora hortaz jabetzia oso garrantzitsua da. Figatze bali maziate, olerkari bati, o zinemagile bati, o, bueno, kultura hortan dabilen jendiai elkarrizketak eta itezkilean, denbora asko eman dita oitiak, ez da gizien bat urte apuntiak hartzen atxuna, ez da. Hori da, lurra lantziak eman dizuna. Eta zuk hori egin dezakezu, baten batek, zuk denbora hortan jandezuna ekoizteko lana hartu dulako. Bestela etzen nuke, sormeneako inongo denboraik izango. Hau da, zuk jatenik ez bazen duke, ez zinateke dedikatuko poesia idaztea. Hasiko zinake janbila. Vale? Orduan, kultura hoi da nekazaritzak ekartzen diguna. Horrek ze ekartzen digu? Ba hori, munduko saxofonista onena, baina ez daki beste zer gehiago iten, Ez daki letxua landatzen, ez daki labadora martxan jartzen. Orduan, gure kultura gaur egun dakaun ikuspegi joi, naturakin lotu behar dugu, batez ere, nekazaritzan ikuspegitikan. Nekazaritza ikusi beharko genduke zein ideitze joan, ez da? Baina hartzantza hor dakau, mendiko lanak, basogintza, uraren kudeaketa, eta bar. Orduan, hoi dana nekazaritzak ekarri digu. Eta nekazaritzak ez du hoi ekarri bakarrik, baizik nekazaritzak gu diseinatu gaitu. Hau da, guk laboria jaten ditugu. Laboria jaten ditugu mediterraneotik hori etorri zalako. Ez ditugu aguakatia jaten. Bueno, oain hasiko gea aguakatia jaten. Egokila dalako tokila, klima aldaketakin, da gustatzen zaigulako. Baina, ze jaten degunak gu diseinatu gaitu, eta ez hori bakarrik, horrek gero buelta bat ekartzen du. Eta da, guk diseinatzen degula gure paisaia, gure natura. Eta orduan, hor, gero ikusiko dugu, baina ospakizunetan hor sartuko gea, ezta? Guk, Fernando Pessoa, poeta portugaldarrak esaten du, guk paisaia behiratzen degunean, gure burua ikusten degula. Ez degula ikusten pinudi bat, ez? Gu nolakoa gehan ikusten degula paisaian. Eta egila da, gure paisaia danak kulturalak dira. Guk ez daukau metro karratu bat beare naturala danik. Hau da, guk ikusten dugun guztia guk sortutakoa da. Gure birramonak, oaren birramonak. Milaka urtetako langintzan ondorioa da ikusten duguna. Hau da, guk esaten dugunean, Aizkorriko parke naturala oso gaizki esaten nahi gara.
Parke naturalago daude Brasilen, daude Indonesian, daude Kongon, baina Euskal Herrin daude parke kulturalak. Guk egin dugu dena lur guztik inditugu. Soildu, urak mugitu, biriakin, landatu, erein, larre bihurtu, berriro landatu. Orduan guk ikusten dugun guztia ezer ez da naturala. Ez da bere sortutakoa ezer. Bale? Orduan, gu gea horren sortzaileak. Horrez esan nahi du, noski gu gaudela hor, eta gure burua ikusten dugula hor. Eta irakurtzen ikasten balima dugu, hor ikusiko ditugu, oain dela 1000 urte indako gauzak, oain dela 500 urte indakoak, oain dela 200, oain dela 100, ea 100 eta atzo. Vale? Orduan, horiek dira paisaia kulturalak. Eta hau da, gure kulturak, gure hizkuntzak, naturakin eman digun harreman importantena. Eta ez hori bakarrik baizik gure ondare importantena. Hizkuntzan parekua. Gutxinez. Hau da, kultura batek, komunitate batek, paisaia bat nola lantzen duen, hori da bere ezaugarri garrantzitsuna. Eta gu bizigea toki oso errez batian konprobatu daitekena. Gu jute balimagea Bizkaiko itxasuan ertza guztia, hasi hemendik eta Galiziaino, ez da? Dauzkau kultura desberdinak, ez daude Euskalduna, gaude Kantabrua, gaude Asturianoa, gaude Galleguak, ez da? Lurran ikuspegitik, hau da, lurran baldintza lurran ezaugarrik, edo kliman ezaugarri dibeidatuta, oso antzekua dan lurralde handi bat, ez da? Baina lau kultura, lau paisaia. Ziero desberdinak. Euskalduna dazkagu 600 metro karratuko baserrik, Kantabruak dauzke Quintana, hola etxe txiki batzuk, borda, bigarren pisu txiki batekin, Asturiasen kabainak, tankerakoak, baina txikigoak oaindikan, eta Galizia jute balimagea, oaindik bizidia bordatan, txabolatan. Eta hori da, kultura bakoitzaren paisaia. Kultura bakoitzak izan duen bilakaera ekonomikoa, bizitza kalidadiana, eta bar, eta izan ditun kanpoko eraginen ondorioz, kultura bakoitza bilakaera bat izan du, eta paisaian txertatu du bilakaera hori. Hau da, gure historia da hor. Gu nolagean, nolakoagean. Eta batez ere, dago gure historia gastronomikoa. Gure janarilaren historia dago hor. Zatik guk iten den guztia, eta mendilai eta paisaiai atean nahi ditugun etekin gehiena da janarilai lotuta. Hau da, guk Ipinabar izena dakau, zuaitzak Ipinabartzen genitulako, gero Ternuaraino, Spitsbergeneaino, Noruegako hango ia iparpoloako isletara juteko moukuak zian galeoiak eraikitzeko. Orduan, da janaria. Orduan, gure izaera, gure ekonomian bilakaerak zer egintzun, natura dominatu egiten dugu. Guk ekoizten dugu nahi deguna, behar deguna, bai basotan, bai larreko animalitan, bai sorotan, bai sagaztitan. Orduan, karo, nik problema bat balimadakat, nik dominatzen deten zerbaitek ezin dit soluzioik eman. Nire hankapeko batek ezin dit soluzioik eman. Orduan, inventatzen ditugu erlijioak. Zerbait badago. Eta orduan negozioik montatzen ditugu. Leheno naturak ematen zizkiun irtenbideak, gure arazuak hortzeudelako,
Gure arazoan irten bidea hortze olako, baina gaur egun neolitu ezkiostikan, hau da guk lurra dominatzen hasten geanetikan, eta natura beste invento batzuk egin behar ditugu. Eta halako porruaz ikatea zaizkio, ez? Aztegea, ja ez ditugu bihorrak edo behiak pintatzen, ja kromletxak egiten ditugu. Edo dolmenak, edo menirrak, ezta? Hau da, guk Frantzin oso garbi esplikatzeu, ezta? Menirrak, zutikako harrioik, ezta? Claro, guk arbola guztik moztu ditugu, gure konexioa lurra eta zerua eta natura guztian sustraiak dian, oi? Eta, karo, geho behar dugu zerbait, orduan menirra jartzen ditugu, zutik jartzen ditugun harrik, ezta? Gero etorriko dira torriak, edo ama virginak, berdina da. Orduan, horrek ekartzen du, zerbait behar degula naturaren ordezkua, baino, pentsatu behar dugu aurretik zenbateainoko ospakizun, zenbateainoko jai, hau da, denbora hoi izatiak, zenbateainoko aukera emate zigun, gaur egun denbora hartze balima deu ospakizunetako pentsa gara jartan, ezta? Zorua ibei da jarrita bakarrik zeuden gara jaitan, ezta? Gero, 15. mendian, eta, astiontako notiziakin, bisontia famosua, ezta? Hoxe bakarri faltazitza egun, ja Euskaldun hogea Europan zilborra, baina, nola baki egun lehen dikane, guain. Baina, nik gauza batek postu nahu, eta da, bisonti horrek gutxinez esplikatzeitu Altsasuko inauterik. Momotxorruako, ezautzeitu zuen, adarra hundikin, eta dana odolez, eta hola, ez da. Eta gaina azaldu da bere fletxa eta guzti, perfecto. Eta hortxe, ez? Altsasutik oso bertan, orduan, ospakizun horrek ja badaka, esan nahi dut, oitanak gaur arte iraundue, hau galdutazion, adibidez, momotxorruak, eta galdakaoko ero batzui okurritu zitzaien berreskuratzia, eta berreskuratu zuten Altsasuko inauteria, ez da? Olako pentsa, zenbatokitan da ze desberdinak, eta gaur egun maskara da bado, venga, guazen, hartuko txia eta guazen. Garai batian, bakoitza berian, eta dana desberdinak, ez da? Bestela ez dut bukatuko da. Gero datorkigu 15. mendian baserria. Baserria iraultza handi bada. Baina 15. mendiekua, Hau da, neolitikoa nekazaritzan hasiera ez dut aipatu, baina Euskal Herrin esaten da lehenengo nekazarik duela 5 edo 6.000 urtekuak diala Nafarroko herriberan. Orduan, baserria da atzo. Oin dela 500 urte. Hau da beste tema bat, no handikan heldu beharko genitokena, ez da? Euskaldunok gatoz baserritik eta hartzailagea. Ez. Ardila Euskal Herrin da, baserria ean ongua balima da, ardila da atzo gabekua. Oso urte gutxi ditu, hartzantzak guk oain ezautzen deguneran, lehen eta baserria sortu zanean eta batez ere zian unaiak, behiak zezken menditan, bihorrak eta ardikez, txerrik.
Eta baserriana berdin, baserria da asmakizun bat sagardua produzitzeko. Hoi bakizu, ez da? Gu leheno bizi ginen bordatan, tipitan, indiluan zea hoik, ez da? Borobiloik, olakotan. Eta bapatian pasatzegea, azalera ontako etxe erraldoiak eitia. Baina ez etxe izateko, edo ukulu izateko, edo jatena jasotzeko toki bat izateko. Baizik eta sagardua egiteko makinak dira. Ez egite zautze zuen, igartu behiti hor dakau ezkion, merezido ikustia. Mundun bakarra da. Dolarek gotikua. Etxia egiten da, pabello industrial bada. 15. mendekua, sagardua ekoizteko. Sagardua gara jartan zan oso importantia. Sagardoi gabe ez leoke jendarteik gara jartan. Bakizu hoi, ura ezin da ean. Ordun, ez zuen urik eaten inork, eta gaur ere inork ez du ura eaten iturrikoa. Eate deu, kimikoki tratatuta da olako, baina bestela bakizu ura oso txarra dala. Ura inun ez da eaten, mundu guztin. Pestia transmititzetu bere garaian, tifusak, orduan, inorketzun urik eaten, hemen danak sagardua eate zuen. Mediterraneoan ardua eate zuen, Europa iparraldea jote bali maga garagardua eateue, baina hemen sagardua. Eta orduan, sagarduan premia hainbestenekua zan, baserririk etzeon, eta baserritarrik etzeon, klaro. Mundu guztia zan industriala eta urbanua, hiritarra. Gure jendartia esplikatzeko, burdina produzitze gendun, meategi joik horko burdin mea lantzeko hemen adian dakau burdinola nola da, agorregi bezalako 110 burdinola zeuden, 16. mendian hasieran Gipuzkoan. Oik martxan eukitzeko tonak eta tonak ikatza erretzezan egunero, izugarrizko ikazkin pila zeon mendin lanian, basua botatzen, ikatza iten, zuegurrare biertzan, etxetarako, eta egur ona zura biertzan ontzigintzarako, eraikuntzarako, eta bar. Ordun, geho zeuden ontziola erraldoiak, adibidez, aginan baseon ontziola bat lastolakoa 200 arotz zituna. 200. Horrek izan edu, 200 famili bizizian launduan, lurra landu gabe, nundi jate zuen haik, ze jate zuten. Eta orduan, oidi ekarrin bertzaile materiala, eta bar. 16. mendian hasieran 100 galeoi aizian lanian Bilbotik Baiona bitartian bakarrik balia eta bakailao harrapatzen, alde batea utzita merkataritzakoak. Orduan, oidanak sagardo asko biertzuen. Marinelak, ternua jutezian marinelen kontratutan azaltzen da, 3 litro sagardo eaman biertzitula ontzilak bakoitzantzako eguneroako. Kalkulo aite bali madeu 100 gutxi gora bera, 100 ontzi, 60 lagun eskifaian, 3 litro sagardo eguneko, 8-9 hilebetetako juteziala Marian, 3 milioi baino gehiago sagardo litro ateatze zian ontzitan urtero. Haik geho etxea etortze zianean, ez zuen gutxi joeango, ez da? Eta hemen zeudenak ez zuen gutxi joeango, ez? 3 litro baino. Zatik beste iketzan eaten, umiak ez zuen sagardo, ez zuen urik eaten, inork ez, Gu, adibidez, guk txikitan, gu amonan baserria jute ginean, usorbilen, ez dala, ez dakit, beizamako puntan, han ez zion horik, eta gu pitarra eate gendun, sagarduak ura desinfektatzezun. Orduan, sagardua zan oso importantia.
aurten izan doa 1000. urtean ospakizuna Gipuzkoa hitza lehenengo aldiz dokumentu idatzi batian azaltzen dana. Dakigula. 1025. urtekoa da, eta da Altzon Olazabaltarrak, famili batek egiten du donazio bat San Juan de la Peña, ez dakit ezautze zuen Hueskan, hor Jakan onduan, horko monastegiai egiten jo donazio bat Altzotik hasi eta Itziarreainoko lursail erraldoi batzuk. Baserrik, etxiak, danetik da azkana. Baserrik ez gara jartan. Etxiak, eta lurrak deskribatze ditu nian dokumentu horrek gehiena eta maizena azaltzen dan hitza da Manzaneda, Sagastia. Hau da, basuak, aristik, altzadik, oidana baino askoz gehiotan azaltzen da Sagastia. Horrek esan du, dena Sagastia izango zala. Mendik erditik gora basua, baina erditik bera eta bailara guztik zaharrondoz beteta. Hau da, ontzitan bakarrik 3 milioi litro ateatze zian. Hemen, eango zan, nik ez da zenbat milioi. Gaur egun bakizu zenbat milioi litro produzitzetun Euskal Herriak sagardua? Gutxi gora bera arez? 12. 12 milioi litro produzitzetugu. 3 milioi gea. Horrek esan nahi du gure per capita, gure dako bakoitzan konsumua urtekua dala haiek egun batian eate zuena. 4 litro ateatzen zaigo. Haik 300. Eta gero zahardua da, noski Euskaldunon edaria, klaro, da gure identidadia. Kontuatzeian arte mundu guztiak gu baino gehiago iteula eta eateula. Hoi da baserrian sorrera. Zahardua milioika eta milioika litrotan produzitzeko makina erraldoiak. Merezi du ikustea gutia, zetik tamainak beak, eta nola itezutuen 2 pixutako etxiak makina hoi sartzeko. Eta gero kontuatzegea, ze teknologiak zeuden gara jortan, ez da? Eta, azkenian egurrezko baserri dena egurrezkoak zian, fatxadak, teilatuk, teilak, dana egurrezkoa zan, eta zertzan azkenian guk hemen zeuden merkataritzak galeoiak batez ere Zumaian zeudenak, horri buelta emate jau, eta hoi da etxia, ez da? Horren teknologiak nola bata bestiak lotzetxunez. Hoi dana, mendila landuz, Ipinabar, hemen urrutia gabe dakazuena, Ipinabarrieta, onola da? Ibañarrieta. Ibañarrieta da Ipinabarrieta. Ipinabarrieta esan nahi du adarra ipini. Adarrai forma berezi bat ematen zitzaion, ontzigintzan erabili ahal izateko. Bat izan zuzena utzi eta bestia okerra. Gazteleraz izaten zitzaion orka ipendon. Bazeon jendia bakarrik horta dedikatze zana. Bakarrik forma hori ematea dedikatze zana. Pentsa ze garrantzen jasekan, geho ontzi gintzan. Hoixe, mendillak dana ematezun, ontzi jana da gauza bat, baina gero Ipinabarrak 8-9 urtetik behin beste adarrak moztu itezitza eskiten, eta hoizian geho ikaskintzarako edo zuegurretako erabiliko zianak. Eiza, arrantza, inorkinak, jatena, gaztainak, zurak, beste erabileratako, ostuak usualakiteko, adibidez oain iparralden oso modan jartzen ari da, lizarran ostuak inindako edari bat, ez dakit probatu ezuen, lizarnoa izena du, merezi du probatzia, urak,
Hau da, oain Udaberrin izardi berria etorriko danean, zulatu arbola eta izardi berria atera edateko, Xuberuan ere bada oia marka bat, martxan nahi dana, arrobik, errotarrik, hoi dana, menditik atera duguna ez da. Horren laburpen bezala, eta gure bereizgarri, erritotata joan baino leheno, bereizgarri garrantzitsuna da, baserri, sagardo tolare baserrik deitze jauguk, 1000 olako eraikizian 100 urtetan. Hau da, oik daukate gaitasuna aska betealdi bakoitzian 5.000 kilo sagar hartzeitu. Hoi, astakeri bada, gara jartako. Pentsatzen bali badeu San Juan sagarra lehenengo ematen duna, San Juanetan datorrela, eta azkenekua oaindik jaten nahi gehala, adibidez errezileak eta oikine oaindik sagardu aiten jarraitzia leokela, hasi uztailetikan eta honeaino, baitare 8-9 hilabetetan martxan neon leike. Joaldi bakoitza astebetekoa balitz, pentsa zenbat 1000 litro produzitze zian olako batian. Olako 1000 eraiki genitu. Gero, hoi, Espainia, gu beti bizitu geha lapurretatik, ez da? Oaine bai. Baina orduan nabarmenagoa zan. Espainiako erregian kapan azpiti jute ginean, haren atzetik, eta danetik lapurtze gendun mundu guztin. Euskaldunak famosua geha, Espainiako koloniatan, horreatik batez ere, ez da? Eta burua junit zitzaigun. Adibidez hemen Zumaiako Elizan dakazue adibide eder bat, ez naiz goatzen zein dan armadoria, baina hemen ingurukoa zan, hemen inguruko auzo batekoa, eta barkua armatu eta juntzan Flandesea, ezautzezu historio ez da? Bere garaiko munduko pintore famosonak bere erretratu bat egin zezan. Orduan, armatuzun galeoi bat hortarako bakarrik. Eta kuadroa hor dakazu Elizan. Olako astakerik, eta orduan Espainiako erregiai di burua junintzitzaien, eta gerran sartu zian, Euskaldunan ontzi berezik zian ipina barrakin indazeudelako, horrez esan nahi du. Gu normalian ontzi baten zurokerra, ertzeko zurokerroi eiteko ipina barrak erabili gabe, adibidez suediar batek edo eskoziar batek, bihertzitun 15 pieza juntatu forma hori emateko. Guk nola adarrak ipini itegen ditun eta forma hori eman, 3 piezakin egiten gendun zuroker bat, edo kuaderna bat. Horrez esan nahi du, junta gutxigo, volumen gutxigoko egurrakin tensillo edo indarbea ingo dugu, zeagua, ez dugu hainbesteneko volumena galduko barruan, pixu gutxillo eukiko azkarragoa izango da. Horrek danak ekarrizun urtetan eta urtetan itxasuan nagusitasuna izatea. Bai merkataritzan eta bai arrantzan. Espainiako erregiei di burua junitezaile eta, holandesak nahi due dominatzen hasi, portugesak, inglesak, frantsesak, danak. Eta horren azte dia danakin borrokan espainolak. Eta borrokako barko iketzea hon. Ordu nintzituen konfiskatu hemen zeuden arrantzako eta merkataritzako galeoiak 4 kainoi jarri eta gerra bialdu. Dana galdu zan. Eta derrepente gizarte urbano eta industrial bat erori egiten da. Ez dago armadoreik, inork ez du ontzirik eskatzen, basuan ez dago lanik, ontziolatan ez dago lanik, guk produzitzen dugun burdina ezin dugu esportatu, eta bar. Orduan, jendia gelditzen da, blokeatuta lanik gabe. Eta orduan, aztegea baserritarrak izaten. Orduan, justu, 100 urte leheno iritsi zan hartua, eta hartuakin jabetzen dira lurra lantzetik bizi daitekela. Hartuak ematen du gariak baino 7 aldiz gehiago.
kilo gehiago. Orduan, ordu arte garila lantzetikan erdipurdi bizitzian, eta jabetze dia, utzi ontziola, utzi meategila, utzi burdinola, eta lurra lantzen hasi behar dugu. Eta orduan hasten da lurraldearen benetako kolonizazioa guk gaur ezautzen dugun estiloko baserrikin. Gero eta baserri txikiguak, pobreguak, gero eta lur txarragotan, eta hori da 20. mende arte. Eta orduan, baserria guk ikusten dugun edo guk ezagutun dugun era hontan garatu da. Hau da, baserria da gure jendartearen pobrezilaren ondorioa. Hau da, ez dugu ikusi behar gure sorrera baserria da. Ez. Pobria geanian jungea lurra lantzea. Oain ze gertatzen zaigu. Munduko aberatsenetakoa gea baitare, pues ez dugu lurra lantzen, ez dugu baserritarrik. Vale? Berdin-berdina da. Berdin-berdina. Momentu hontan, Euskal Herriak bere urrats ekologikoa da guk damakigun gure bizimogu bai eusteko zenbat lurralde behar dugun. Bueno, guria da 2,8. Horrek esan nahi du, Euskal Herria da bat, claro, beste Euskal Herri 1,8 nunbaitetik ekartzen nahi gea, guk bizi maila hau eukitzeko. Vale? Orduan, oik espabilatzeian ian, abertze porrua zidi izan behar ditugun. Orduan etorrikoa berriro pobrezia. Eta orduan etorriko dia berriro, baserritarrak hemen. Vale? Bueno, baserria interesatzen zaiguna da, gaurko gaia, ulertu behar dugu baserria nola eraikitzen dugun, eta baserrik nola ikusi behar ditugun, zetik askotan behiratuta ez dugu ikusten. Edo ikusten dugu beste gauza bat. Jendiak ikusten du arbolak. Eta beste batek esango zu, ez, hoi da aritz kanduduna, ez dakit zer. Baserritan nire gaian, landarian gaian interesetikan batez ere, baserritia gauza badaka oso hemengua dana. Eta da, guk baratza deitzen duguna, edo bizkaieraz hortua deitzen dutena, ez da? Baratza hoi, zer dan? Gu jute bali magia kultura mediterraneota, espainola, katalana, italianoa, griegua, hauen arkitektura mentalian, edo gauzak ikusteko eran eta gero hitz egiteko eran, hizkuntzan, hauek bereiz egiten dituzte, bereen elikadura fisikoa, hau da, jaten dutena, adibidez gazteleraz, huerta, eta gero bereizten dute, beraien elikadura intelektuala, estetikoa, etikoa, dala, jardin. Euskeraz ezautzezu hitzik jardin esateko? Beste bat entzun dut por ahí? Lorontzia esateko. Lorontzia, balkoikua, ez da? Bueno, lorategia. Hori da invento oso moderno bat, ez da? Jardinean loria bakarri baleude bezala. Esan berrean eskulturategia. O eseria aulkitegia. Baina, bueno, utziko deu lorategian. Invento moderno bat. Zenbateraino erdalduntzen aigean gure mentalidadia. Zetik, gauza bada gu jardinai baditugulako eta ja behar ditugulako izen bat jartzia eta bestia da lorategia jartzia. Baina, bueno, hori. Kultura atlantikotan, euskeraz, inglesez, frantsesez, ez dago hitzik jardina esateko.
Orduan, horrez esan nahi du, jardinik ez da hola. Jardin konzeptu horrekin, konzeptu mediterrane horrekin. Hau da, guretzako dana dao baratzan. Bale? Hau da, jardin horrek ematen duen elikadura espirituala, etikua, estetikoa nahi den guztia, guri baratzak emategu. Eta figatze bali mazeate, baserri baten baratzean garbi, baino edo zein baratzatan, hemen. Baratzan ikusiko ezue, barazkik, noski, baino geho ikusiko txuzue, sendabelarrak, ikusiko txuzue usaileko landariak, ikusiko txuzue loriak, arbustuak, sokak eta lokarrikiteko landariak, ritualetan erabiliko ditugun landariak, frutarbolak eta arbolak. Bai ez? Baserrian, bueltan. Eta orduan, gu huerta edo baratza itzeiten degunean, ja, espainolan mentalidadeekin itzeite du baratza da, hori ez baratza da, hori dana. Hori dana, da baratza. Eta iparraldea gute bali magea, ata garbillo dake, baratze bat nahi dizut egin, kantatzen due. Claro, baratze hori ez da huerta bat, da jardin bat. Claro. Orduan, gure baserrian ezaugarri garrantzitsuenetako bat hoi da. Hor gertatzen da. Gu baserri horren atarin jartze bali magea, eta behidatze bali madeu paisaiari, behidatu bat emate bali madeu, guk paisaia hortan dagon gauza guztik dazkau baserriko baratzan. Danak. Hasi, hango muturreko basua, etxian dagoen lizarra, aritza, agina, horregoa. Frutarbolak, hor daude. Arbustuak, loretakoak, hor daude. Sendabelarrak, hor daude. Sokak eta lokarrik, hor dazkau. Ritualetan erabiliko ditunak, hor dazkau. Danak hemen dazkau. Gure paisaia osua, gure paisaia kulturala osua, dakau. Eta ez hori bakarri baizik, eta oain badakigu argi eta garbi, baratza estilu hoi dala, bioanitzena dana, naturalena dana, iraunkorrena dana, gaitz eta izurrite gutxillo dauzkana, tratamentu gutxillo behar dituna, hau da, ekologikoenena eta iraunkorrena dana. Hoi, oain dakiu. Oain dala, 500 urte, gure amonak bazekin hoi. Inkostienteki, noski, baino bazekin. Hau da, aizan, natura hoi dana ekartzen. Eta bere era natura hoi antolatzen, eta bere gustuakin, noski. Batek ezarra nahi zuen, da beste batek gaitza. Orduan, dena etxian eukitzea hoi, oso esanguratsua da. Zatik, zeinek zaintzeu hoi dana? Zeinek daki hoi dana iburuz? Baserri batian zeinek daki arbustuak, loriak, sendabelarrak, usaileko landariak, ritualetan erabiltze dianak, sokakiteko zein behar dian. Zeinek daki? Emakumiak, ez da? Porque, claro, baserritan gizasemiak gauza handik inbietu, Ze hasiko ian, sendabelar bat ibei da. Iliparia, basua, sagaztik, sardua. Hau da, gizasemiak dakile landare espezie oso gutxi diburuz, eta emakumiak daki 100K espeziei buruzko jakintza daka. Era guztitakoak.
Jateko nola dan goxona, ze espezia erabiliko ditugun, baina baita ere, gaixotasun badakasunean, ze inbier deun, nola jaso, gero bierdanien erabiltzeko, hau da, jakintza, erraldoi bat. Gaur egun gutxi etxita da ona. Gaur, bastante alare xeosea da vuelta ematen. Baina, lurran jakintza, bakizue, da azken putza. Hemen jakin behar da, kotxetaz, edo erropataz, edo futbolaz. Bestela, etzea inor. Hori da, gure ospakizunak eta rituak sortzeko izan dan saltza. Hortik jotzia bagenduk, ez da, emakumeak ze lan izan, adibidez ni beti esaten dut, gure kulturako, gure egunkaritako kulturako horritan azaldu beharko luken gauza importantena da, oain iritsi da garaia, emakume nekasarik, babarrunan azila apartatu behar duena. Ikusiko zen duen inoiz, ez da, azila apartatzen, ez? Hau da, nik usta bilduet eta dazkate 1 kilo, eta apartatu erritut 4 azitako urrungo urteako. Nola itea hoi? Hoi zein daki? Ze makinak daki hoi? Hau bai, hau ez, hau jateko, hau bai, hau ez, hau bai. Eta ez hoi bakarrik. Hoi iten nahi da, eta zuri behi da. Eta ez dakit nungo kontu esaten aizu. Osea, daka, inkonstientzian, barrun, da on zerbatek ite du hoi. Eta etxe bakoitzean beria, gure etxean borobilenak apartatzea. Ez, han luxenak, han distiratsunak, han behatzialeko lekak bakarrik, han ez dakitzen. Bakoitza beria, hoi izan du da 100 urtetan etxero indan lan baten, ez dakit nola esan, urtero loretzen dan lan bat, ez da? Eta horrek ekarri du, variedade desberdin pila bat, etxe bakoitzak beria, bere lurreta egokitu dana, eta beak 500 urtetan induen hautaketa baten emaitza. Eta guk hartze deu, eta urrungo urtean, hau ez da, eoste deu hibrido bat, eta ereite deu, eta punto, eta 500 urtetan induen lana galdu iten da. Eta geho ekartze deu, ez dakit nun, Turkian, edo Balentzin, edo ez dakit nun produzitu dan bat, eta ereite deu, eta ez dut, eze problema honek, ez du ondo ematen, gaitza, tratamentuakin behitu, ez dakit zer. Hoi da gure panorama. Baina gure kulturako gauza garrantzitsuna da amona azila apartatzen ari danian. 100 urtetako erentziloi beak jakingabe bizkarrian dakana, eta transmititzen ari dana. Eta eusten ari dana, lur horren emankortasun nahi behira, espezie baten barrun variedade eta klase jakin bat lur hortan ondo etorriko dana. Ondo elikatuko gatuna. Zati, karo, hemen bestia da elikadura. Minutu batian netzako elikaduran klabia esplikatzeko, guk erderaz persona jakintxu bat edo dakin bat nola esate dugu. Sabio, bai, kulto. Kulto. Guk euskeraz kulto nola esate dugu? Jantzilla, ez da? Jantzilla, Janteuna da jantzilla, Hau da, janetik dator jaztia, Eta sabiduria orokorrian edo kultura orokorrian nola esate euskeraz? Jakinduria edo jakintza, ez da? Jaki.
Ze jana da, jakintza, Lehen esan duna, ze jatea dakanak egingo du saxofonian ikasketak. Bueno, hori da elikadurana, eta kalitatezko elikadura. Hori beste itzaldi bat izango litzake. Baina, bueno, goazen erritota eta gurtzata. Ez dakit zema demoa jandeten? Ordu bete. Bueno, aipatuko jutola oso gainetikan errituak eta gurtzak eta, bueno, ospakizunak nola dazkau, batzuk, landariakin lotuta eta zer erabiltzen da nola. Bueno, beti ospatzen ditugu noski, zikluak, ilargilan eta euskilan zikluak. Oain adibidez, Santageda, San Blas, hau dana da, ja eguna erdila luzetu dalako, ekinozio arte. Martxuan, ja eguna hasikoa gaua baino garrantzitsuagoa izaten. Luzegoa. Orain ja gaude, erdila luzetu da. Ez du ematen, negun gaude, hotza gaude, eta bar, baina hoi gutzako nola kalentaioa behidatuta bakarri funtzionatzen deun, baina kanpo ateatze bali emagaia, ja, arbola muitzen nahi dia, txorin, orkestak ja ensaioak iten nahi dia, Orduan, dana dihua horren bueltan, ospakizun guztik. Geo baten bat prostituitu da eta bihurtu da pues, San Julián. Edo gure herrin adibidez Santa Isabel. Baina da, San Juanetako eguzki muga. Hoi beste hitz bat oso importantia. Solstizioa erderaz. Euskeraz da eguzki muga. Eguzki ja bere muga iritsi da. Azten nahi da eta muga hortan hasikoa jeisten, edo negukoan alderantziz. Solstizioak dira eguzki mugak. Zuaitzak erabiliko dira batez ere, egurrak edo representazioak ostuakin, edo, bueno, danetatik. Urra da oso garrantzitsua, galtzen ari gea urran kultura, oain oso jende gutxi jaten du urra. Baina nik esate bali made, danok honi bedatze jau, ezta? Baina bihurtzen da ura eta urra, bilak. Hau da, bilak hitz bea dia. Ez dakit hemen filologoi badaon, edo etimologoik, berdintzaide. Baina da, abotik sartzen dugun dena. Likidua eta solidua. Horratikan urra, dala bere garaian, oin dala, imaginatu, mila urte Euskal Herrin, zeon jatenik importantena, basuan. Imaginatu, gu bizi gehala, basuak emateunetikan, eta negua dator. Nik nahiko urra bilduta balimakat, etorri deila negua, Hau da, urra izan da gure salbazioa. Orduan, Gernikako arbola inbierdeu motozerrakin bota eta urrondo bat landatu. Hau da oso importantia, Parraite deu, baina oso importantia da. Zatik, urra da lehenengua, geodatoz eskur, edo intxaur, edo gurbe, edo gurbitz, edo egur, edo zur, Hau da, da, gure hitz, euki behar dugu hemen tatuatuta hola. Urritz makila, horri atzezaigu baitare. Santageda zer da. Lurrari makilakin deika, ez da? Bueno, geho ditugu, bilgune, arbolak, ez naiz gehiago sartuko, baina batzarrak egitezian arboletan, arbola zan gure hitzan gordelekua, gero aktak eta ordena horiak eta bihurtu diana, leheno arbolak zian. Alkate makilak, edo zumiak, ustaiak, zumezkuak, alkate makilak gehienak mizpirazkoak, geho mugarritan terrenuak ja publiko zianak pribatu bihurtzen hasi zianean, urki bat jartzezan mugan.
eta mugarrian azpin jartzen zen etxeko teila baten zati bat, eta etxeko zuban errautsa azpin. Baina urkilak azala txurila duak izu ez da. Eta urrutitik ikusten da. Bueno, hone terrenua da handik hasi, eta honea, eta urrutitik jabet. Luzaiden ostobidia iteue. Ostobidia da, enteratzen dianian, hau, arekin dabil, eta oaindikan izkutun dabiltza, gau batian herriko gaztiak ite zuen, baten etxeko atetik, bestian etxeko atea, ostozko bide bat. Jendia jakiten azteko. Orduan, etzan, bueno, jazta, ez? Ja soluzionatze zuen nola esango, ez da gizzer, jazta. Txakolindegitan, ja txakolina eateko moukua zehola adierazteko erramuba erabiltze zan. Orduan, erramuba jartze zuen txakolindegia juteko, baserri jorta juteko, bide gurutze guztitan. Erramu bidia esate zitzaion. Eta adibidez sagardotegitan ebai, kaleko sagardotegitan ebai, horrilua esate zaio. Orduan, markan, atian gainean, erramu adarba jartze zuen, eta horrilua. Erramu ba, da, honek eskatzeu pixka geixio, erramu ba, guk erramu ba esate deunian, emate olako, ez dakit, ez da oso euskalduna erramu ba, ez da? O bai? Bai? Bai, zuek adibidez, zukaldian erabiltze zu erramu ba? Orduan, erabiltze zue, Aste Santuko igandian, ez da? Bedeinkatzeko eta... usaiantzako. Bueno, erramu bada urrakin bezala euskaldunenetakoa da landaria. Eta hau da baita ere gure ezaugarri geografiko bat. Makarronesia ezautzezu zer dan? Bai. Bueno, makarronesia da Atlantikoan erdin daon urazpin dagon mendikate handi bat, eta mendikate horren puntak dia Kanariak, Uhartiak, Madeira, Azores eta Cabo Verde, Senegalen parian. Bueno, hoi da nahi makarronesia esate zaio. Eta makarronesiak daka ezaugarri botanikoan ikuspegitikan ezaugarri beresi bat, eta da laurisilba da hor. Laurisilba da erramua nagusi edo oinarria dun basua. Laurisilba. Eta laurisilba hori dago isla multzu hoitan, baino baitare kontinentietan dago puntu jakin batzutan. Adibidez Marruekosen, Portugalen, Galizin eta Euskal Herrin. Hemen itxasaldian, adibidez, ni aginan bizi naiz, eta gure ingurun terrenuak abandonatze dianian, erramu bat etortzea berez. Orduan oso guria dan landare bada. Gero etortzen dira kristauak eta bihurtze dute beraien arma esango genduke, baina bueno, baina oso guria dan landaria da. Bedeinkazioa buruz hasita, adibidez ereinotza edo erramua bedeinkatzen da, jartzen da etxian, eta geho tximistak edo itunean, bakizu eusto bat hartu, zurta bota, erre, eta babesa ekartzen du. Itxasontzitan, erramiletia jartzen da. Noiz jartzea itxasontzitan erramiletia? Bedeinkatzen danian Aste Santun edo San Juanetan? Botatzen esunean, eta geho urtero normalian, ureta botatzen esunean, leheno jaso itezian, bai. Berriz botatze zianian. Lizarraren. Ontzilai? Bai. Lizarra jartzen da, etxeko ataritan, batez ere jartzen da lizarra eta elorri zurila, bilak. Eta hori da, etxian atarila babesteko baita ere berdin.
bedenkaziloko tema honekin, badia landariak, adibidez, sahatxa erabiltzen da San Juanetan. San Juanetan ja barrualdeako otxura gehiago dao, eitetxue erramiletiak, eta tartian sartzeue sahatxan adarrakin indako gurutze bat. Eta hori jartzen da sorotan, larretan, etxian, baratzan. Eta hori bedenkatu inbierdia. Erramu bare bedenkatu inbierda. Baina adibidez, lizarra, inoiz ikusi ezue bedenkatzea ematen? Ez, ezta? Juan Mari Lekuonak, apaisak, eta etnografo oso onak, esatezun, Euskaldunontzako lizarrak ez dauka bedenkatu biherrik. Berez da bedenkatu. Lizarra. Eta fijatze bali mazete, lizarra zer da? Izarra, ez da? Eta lizarra formaz nola da? Lizar bati behiratze bai jozue, lizarra da, hola, adarrak hola ditu. Indarrian hasten da, eta zuzen gora. Aldabenian aritz bat balimado, egunen batian, oain oso garai oso ona da, bostoi gabe daude, eta konparazio egiteko oso polita da. Lizarra da, hola goruntz, hau da, zerua jungo baliz bezala, eta aritza da, adar bat honea, beste bat honea, adaburu handik egiten du, baino ez daka zea hoi, oinarri joi esango genduke. Eta bat da, izar, eta bestia da, ar-iz. Ezta? Hoi zeinek esplikatzea igu. Porque, claro, baindik horren bibliaik ez teuin. Orduan, guk hoi ikusi dugu, izena jartzeako, ikuste gendun jazeitezun bakoitzak. Lizarrak jartze ditugu hartzaien txabolan bueltan. Tximistak ez jotzeko. Eta jaten izateko, esatek, lizarra ostotan da honean, adarra moztu, eta belardik lehor baldima daude, ostu hoi ematen zaio jateko. Eta bestela, zatukatan bildu, sortatan, adarroik, osto lehorra duela, eta neguako jasotze zian ganbaran. Belarrondua bezala, jatena emateko. Hau da, lizarra da gure urra bezala, aritza baino lehenago, izarragoa da. Ez da bedinkatu behar. Bueno, beste tema bat, erreinotza edo erramu ba, pelikulatan erromatarrak eta ikuste ditugu erramu ba jartzi hemen txapeldu nahi, ez da? Ez da ginola deitu. Bueno, Euskaldunak leheno, txapela, oain txapelketa esate du, txapelduna. Leheno ez zitzaien txapela jartzen irabazlia idi. Erramu ba jartzen zitzaien. Eta atzo arte, badaude argazkik, oain dela berrogei tamarrurtekoak, korrikalarik azpeitin, eta erramu handi bat jarrita hemen. Afrikano bat, beltza, eta hemen erramu bat jarrita, txapela. Eta orduan ja txapelare jartzen ziren, baino, erramu ailara, izen asko ditu, erramu boneta, sari erramua, osto beltza, esaten zitzen, bakitzue osto iluna du. Bueno, beste pelikula oso bat da, etxe bat egite zanean, etxiai jartze zitzaion, ze jartze zitzaion? Erramua, edo, espela, lizarra, gorostila, makala, artia, aritza, elorrilua, edo olibondua, Euskal Herrin segun nun gauden. Bueno, honek izen asko ditu, aldaska bat, aldaska esatzen trapala, buketa iparraldian, buketa frantsesez da erramua, erramiletia, elore erramiletia, erramiletiak jartze zian, erramuan ordez. Montzorra, montxoadarra, eharra maskua. Nik izen hori topatuta dazkat, zazpi izen. Bueno, zazpi izen ditu hor jartzen danak. Eta gero bakizue, hoi jarri danean, esan nahi du, estali dala etxia,
Naiz eta hormakin gabe, eta barrukoain gabe, eta bar. Orduan, hor lanian atxu dianak eskatze due, horrekin eskatzeien nausillai otordu bat. Izate zana, bakailaua eta intxorrak. Bueno, otordu horrek dazka nik dakitela 27 izen. Hau da, otordua zan importantia. Eta oso izen politia daude, hemen ez ditutu hain esango, baina, bueno, eta eskualde bakoitzian, bere izena du. Hok interesatze bali mazazkitzue, aurten arbolei buruzko liburu bat argitaratzea guazti, eta hoi danak horra saltzea. Bueno, etxean jartzezian arbolak, lehen esan duguna, paisaiako. Zeinek? Intxaurronduak, bueno, erromatarrak ekarri zuen, horrekin ja, ez da insultuatzeatik, baina atzokua da. Eta noski, etorri zan barku berian bai joa. Bakizu egin txaurrak ja hemen, ez dakela zeinik. Bueno, guk ez dakau zeinik. Berze salia perorea etortzen nahi pixkan nazoze. Ez. Lehengo urtean eukidue olako arnaz puntu bat uda oso berua jundalako. Entzun da gua. Bale, baina kontuz. Ez landatu intxaurrondoik. Bueno, a ber, materialetako nahi bezue bai. Materialetako da don zurik onenetakoa. Baina frutatako ez. Ez, etxe aurrean, behi da, oso esplikazio simplia daka, nere iritziz. Hemen jarri izan du da, agina, batez ere, artia, aritza eta lizarra. Hoi dia gehiena jarri dianak. Lizarrak tximistaen kontraiteko eta jatena ematezulako aziendantzako. Aritzak batzulako olako, eraikuntza guztik aritzak initezian, barku guztik, hau da, zuran ikuspegitik antzan onena. Agina 3-4 urte bizitzen dalako. Artia berdin. Eta orduan, hoiek adierazten dute etxe hortako kasta, etxe hortako apelliduak zenbat urte damakizkin hor, eta zenbat urte gehatze zaizkion. Orduan da gauza oso simboliko bat. Etortzen da Eliza katolikua, eta indarra hartzen hasteanian esaten du, oik dia paganuak. Fuera, intxorra jarri, dala Mediterraneoko arbola. Nik dakarkitena. Torrun hasteia botatzen danak, aginak, artiak, eta ila jende guztiak intxorra jartzen hasten da. Hoixe da dana. Baina intxorrak alia ematen du, noski, ale ona emate du, erresa, jarri eta beak emateu, urra baina asko emankorragoa da, erresagoa jateko, dana. Pentsa, sardoteitan, hoi da euskal menua, imaginatu, urran ordez. Bai, jazta, eske, bueno. A ber, hola, bukatzeko, gauza importantiak. Erliak dakan garrantzia, erlia etxeko, familiko parte da, etxe barrenen eukitze zan erlia, bakitzue. Eta etxian baten bat hiltze zanean, etxeko nagusia jute zan erleuntzeta, eta esate ziren etxeko bat hiltzala, eta mesedez, argizaila eta ez dira gehiago produzitzeko, kandeletako biharko dugu, ez da gitzar, baina erlia, ez da importantia kandelak egiteko, erlia importantia da, sagaztik polinizatu behar ditugulako, eta sagardua zalako oinarria. Vale, horretikan erlia zan, etxeko parte, familikoak zian. Bueno, geho daude, zuaitzak sendatzaileak dianak, ume eruak edo ume problema hundikin jaiotze zianian ume txikik, herri askotan, otxura bat zeon, eta zan San Juan Gabian egunan aurreneko kanpaia entzute zanean, basuan aritz bat hartu, zartatu erditikan,
aritz ehar bat, zartatu, iriki, eta umia pasa, alde batetik bestea. Eta gero, lotu berriro, eta zuaitz horrek aurre aite balimazun, umioi sendatuko zen. Bueno, hori dakau. Geho, suak, San Juanetako sua dakau, baina baitaren negukua. Negun, egu berrik esate jau guk, baina bere zan zubil arua zan leno. Kristautasuna baino leno. Eta zan zubila da, enborra haundi bat, harrapatze gendun haundina, sartu, etxeko ate nagusitikan, normalian ukuluko ate izate zana, baina zuba hortxe egote zan, eta zurtan jarri. Eta erreala muitzen jute zian, hilebetiak ite zituen enborrorrek. Eta orduan, hori da, zubilarua, zubila. Eta geho horren errautsak erabilikotue batien da bestian banatzeko, horren egurra eta ikatzak erabilikotue sendatzeko, behian gaitzak adibidez, eta bar. Bueno, honek ere ditu, ez dakit zenbat izen, Euskal Herri guztin, zenbat eta izen gehiago zerbatei bilatu, esan nahi du oso erabilia dela. Maiatza, ez dakit ezagutzen zuen maiatza, herriko plazan enborra handi bat jarri kukaina bat baliz bezala, baina zutika, horri maiatza edo doniene atxa, aitza, edo herriko jaietan edo San Juanetan jartzezan, honek ez dakit zenbat izan ditun. Por cierto, hemen kukaina ikite aldezue. Leno bai. Eta zeine jartzezun kukaina? Bai. Udaletxeak ez du ezarriten. Udaletxean batek ingozun. Edo ardura batena izango zen. Ez, interesatzen zaitena da, ze egurrekin ite zuen kukaina. Lokalizatu balimaleik zein ekitezun, jakiteko. Pero barkatu, 5 minutu txiko diogu badakit oso gustora gaudela da, no? Baina gero alarmak piztu behar da, eta martxen behar dugu. Orduan, 5 minutu pizkatola, eta gero beste 5 minutu galdera... Vale, jazta. Orduan, bukatu nahi dut esanez, natura, oitura hoi danak, eta ja bueltatzen nahi dia, eta jende asko geota gehiago da ikerketak iten, eta bar. Baina, behiratu behar dugu naturan ze gertatzen nahi zaigun, edo ze egiten nahi gehan gu naturakin, ez da? Natura gaur egun kiroldegi bat bihurtu dugu. Argi eta garbi. Gaur egun Everestea ilotzia da turismo proiektuik importantena, ez da? Edo selekzioak, segalarik, ardimoztaliak, hau da, herri egiten gatu selezioak. Bale? Hoi, buelta bat emateko. Bestetik, David Suzuki, aukera balimakazue irakurri honek zeiteitu, hau da, ingurumen ekintzaile oso famatu bat Kanadan, oso ona, eta berak esateu natura sakratua da, berak sortu gintuen gure etxea da, gure ongizatearen oinarria, eta hiltzen garenean bere gana bueltatzen gea. Askotan ez gea jabetzen, baina... Gure bizitzan eragiten duten indar batzuk sekula ez ditugu ulertuko. Osatik, gaur eguntana da zientzia, ez da? Zientzia. Baina jabetu behar gea, asko jakinagatikan badiala gauza batzuk ez ditugunak ulertuko. Azteko gu nolakoa gean. Eta humilki hurbildu beharko gineke natura, ez da? Toki sakratuak behar ditugu. Errespetuz eta soilik errespetuz, eta humilki hurbildu behar dugu. Eta ez soilik ustialeku bat bezala pentsatuta. Zenbat eta egur gehiago, zenbat eta ura gehiago atea, zenbat eta ardi gehiago. Ustialeku bezala ikusi beharrean, gure behar biologikoak, jendartekoak eta espiritual oinarrizkoenak hor dazkau. Orduan, buelta bat ematen hasi beharko genduke. Eta alderantziz gertatzen nahi da. Geota gutxigo dakiu, oso gutxi dakiu inguruaz, eta gure inguruaz. Urruntzen nahi gea, ez jakintasuna nagusi da, eta ez jakinak dira hemen arroputzenak eta ababete hitzeite dutenak.
dana berdintzen nahi da. Orduan, importantena da, Singapurreko batek zer daki, ni berdin. Akulturizazio totala dakau, ezta? Bestekotzen nahi gea, hau da, ez gea gu. Eta leheno natura domestikatu gendun, etxekotu gendun, eta oain gu domestikatzen nahi gea, persona bezala. Eta gu, bakoitza, eta bakoitzaren gu hori dala importantena, ez da? Otzantzen nahi gea, erabat. Hau da, gure burua kolonizatzen nahi gea, gu ge honi. Hoxe.